i a l'inrevés. El 96% de la població parla el 4% de les llengües. Per tant, restablir l'equilibri ecolingüístic és un pas imprescindible. I aleshores nosaltres no podem abandonar aquesta funció fonamental que és la de la transmissió. Els nostres fills han de saber la llengua perquè si no ja està tot perdut. Però després hem de convèncer els parlants de llengües subordinades que necessitem la seva col·laboració. I aquí també jo sempre dono una estadística, és un invent, vull dir, és només un invent, però per il·lustrar el que vull dir. Tenim un 15% de militants, que aquests ja els tenim. Un 15% d'hostils, que aquests és igual, no cal ni fer-los cas perquè no hi ha res a fer. Si són hostils, són hostils. Però hi ha un 70% d'indiferents. Un 70% és que és tothom. Doncs és amb aquest 70% amb el que hem de treballar. I ja et dic, soc la primera que sé que no és fàcil, no només perquè ho sé teòricament, sinó perquè ho he vist cada dia, però crec que s'ha d'anar per aquí. No sé si t'he contestat o t'he desanimat, però vaja, jo estic segura que la teva filla transmetrà l'euskera als seus fills. Jarraitu ez bestela. És molt tard. Txiko beste galdera bat egiten da. Txiko guna, ja. Txiko guna. Jarraitu. Beste galderen bat baukazue, horren amaitzerakoan eta guk hau jasotzen dugu mitartean egin Karmari, ziur gustu askora erantzungo dizuela. Bukatu baino lehen, Oiano Eder Euskaren etxetik gauza mezu batzuk bidali nahi egizkizuen. Lehenik eta behin, hurrengo asteazkenean, ordu honetan, Iñaki Perurenarekin elkarrizketa ireki dago, sola saleanen harira. Bestalde, sortegiek ikastaro ere martxan dago, okerrez banago zinema eta antzerkiarena, ondo esan dut? Ados. Ostegunan ere Jon Gurrutxagaren kontzertua eskilerapeko soinuaken baitan. Eta bestalde, hor daukazue horria, azpidetzeko eta boletina jasotzeko, sarreran, orduan mesedez, hori sinatu interesa baduzue, eta jakin dezazuela hilabetero ekintza mordoa dela, beraz, zuen gustokoa ikusten duzuenean, etorri lasai eta hementxe elkartuko gara. Berriro ere eskerrik asko etortzeagatik, eskerre... Nik egingo dudala galdera. Pentsatzen nuen jarraitu behar zenuela beste puntu batzuek. Gero egizu bat. Bale, ondo. Eta hori besterik gabe, hurrengo hitzaldi urriaren 19an, berabiderekin batera ingo ditugune hizkuntzen aurkezpenekin, eta mesedez txalo bero bat Karmari ona atortzeagatik.